esalditan, ba, igual ideia bat, idazten du, umoretsua, edo barrigarria, edo, eta jo, nik, zera, eskatzen diot, baimena, marrazki bat egiteko. Eta hoen arte, guztiek eman diate, esan diate baietz. Arro, ba, ze, nite idea batekin egin duzatik dira marrazki. Hore bat da, eta bueno, ba, ni oso lan polita irutzen zaitu hori, eta orduan, oain daguna, nun, aste artero egiten dut, internetetik hartutako zeo zerekin egiten dut marrazkia. Gaurkoa esate batako, katxagorriarena egiten dut internetetik ateatako gidoi batekin, ez? Eta oso polita irutzen zaitu hori, eta esan dut, atzera bota behar dira zinta asko, baina internetekoak denak ustutatea ditu dela, ez dut atzera bota ez da bat bera ere. Oio guztia da.